Kaixo eta ongi etorriak gure osoko bilkura gela honetara. Gezurra dirudien arren urte oso bat pasada jada La Fugaren lehenengo ediziotik eta horregatik martxan gara berriro ere. Ohore handia da proiektu anbiziotsu honen parte aktibo izatea eta duela 97 urte gertatu zenari ahotsa ematea. Berriozarko udalak argi dauka memoria historikoak gaur egungo gizartean izugarrizko garrantzia daukala, eta orain arte bezala hildo beretik jarraituko duela lanean. Izan ere, gaur aurkeztera gatozen martxa hau ez da kirol proba bat soilik. 1928ko maiatzaren 22an, gure mendian izandako sarraskia berriz ere salatzeko beste bozgorailu bat baizik. Bukatu baino lehen gustatuko litzaidake aipatzea urtero bezala Berriozarren memoriaren astea ospatuko dugula, eta martxa hau bertako gitarauaren parte izango dela. Ekintza ugari egongo dira astean zehar, hala nola, Fronteras de Hormigón erakusketa kulturgunean maiatzaren 5-tik 16ra, edo Errekazoko hartan laburmetraia maiatzaren 25ean auditorioan. Kaixo, egunon, lehenik eta behin eskerrik asko Berriozar, harrerarengatik, zuen etxea zabaltzeagatik, eta eskerrik asko ere beste udaletxeei, bai Iruña, bai Burlata, Ezkabarte, Olaibar, ez du nahi ahaztu ez da bat ere, así que izango dut hori. Eskerrik asko Antsoain, Berriozar, Urepel, Iruña, Atarrabia, Uarte, Esteribar, Ezkabarte, Berrioplano, Olaibar, Burlata eta Nafarroko Gobernua Instituto de la Memoriaren laguntzarengatik. Bigarren urtea da, lehendabizikoa izan zen lasterketa, aurten aurkezten duguna da mendi martxa. Gure helburua da recuperar y mantener viva la memoria de las víctimas de la represión. Marta Diena Palnaiz, Antsoaingo alkatea, eta gaurkoan eskertu nahi dut hemen lankidetzan ari garen hainbat herri eta hiri, eta noski baietz antolaketa honen zama gehiena daramazuen pertsona guztiei, eskerrik asko lehenik eta behin. Antsoaingo udalak argi izan zuen proposamena iritsi zenean, memoria historikoa eta kirola batzen zuen ekimen hau bultzatu nahi genuela. Lehenengo edizioak, eskerrik asko. Lehenengo edizioak sekulako exitoa izan zuen, eta bagoaz bigarren edizio honen bila, ez? Eta, gutxienik guk etxeko lanak egin ditugu ere, eta bereziki partida bat sortu dugu, udaletxeko aurrekontuetan, egun hau jasan ahal izateko, ez? Testigua Berriozarri pasatzen diogu, aurten, beraz, Ikerrek esan duen bezala egongo dira ardura batzu, eta, guk ezagutzera matea gure memoria historikoaren astea maiatzak 16-22 bitartean izango dela, eta, hemendik gutxira luzatuko dugula gonbitea parte hartu dezazuen. Urepelen ere, gure udalean, hastapenetik importantzia handia eman diogu ekitaldi honi, ohartzen baigira gure memoriaren berreskuratzea beharrezkoa dela. Badakigu gure aitatxi amatxiek, aitonamonek, zerbait dakitela La Fuga historio hortaz, aldiz gure belaunaldiak eta ondokoek, ezer. Jendeari eskatzen diogunean, badakigu jobino bat heldu zela Urepelera, ieslari bat, eskatzen dugunean zein etxe edo basegira heldu zen, ez dakigu. Isiltasunak segitzen du, eta horregatik memoriaren lantzea eta gure historiaren parte baita hau ere, importanta zaigu bai umeekin eta bai jendearekin udalean indar, goxotasunez, baina indarrez memoria horren lantzea. Horregatik, joan den urtean biziki errakasta handia izan zuen gure egian lasterkaldiaren ahibadak, heltzeak. Aurten mendi martxa dugu, eta Urepelen antolatzen dugu ere mendi martxaren bezperan hitzaldi bat Jobinoren alaba, beraz Jobino ieslariaren alaba, ginen zaigu hitzaldi baten eskaintzera, kontatzeko bere aitak nola
pasatu zituen hainbat gau eta egun Ezkabatik Urepelera heltzeko. Eta hitzaldi hori izanen da parte hartzailea Ana du izena, Jobinoren alabak, hola eskatzen baitu, nahi baitu izan dadin elkar trukaketa bat. Ara, hori izanen da gure parte hartzea, baita ere Urepelean udalean ditugun frontoia eta dutxa eta hori guziek eskutan ustea, eta ongi etorri beroa egiten dugu Urepelera hurbilduko den jende guziari. Bueno, pasaden urtean, hasi ginen pentsatzen zeo zer beharrezkoa zela memoriaren alde egiteko. Beste pertsona batzuk edo beste antolatzaileek egin zuten froga bat eta bertan beran utzi zuten, arazo kakotxan artean arazo teknikoarengatik. Hortik aurrera ikusi gendun posiblea zela eta beharrezkoa zela memoriaren alde berreskuratu lasterketa hori. Pentsa gendun bakarrik lasterketa bat ez izatea, osea, zeo zer beti kompetitibo ez da beharrezkoa izan, eta pentsa gendun urte bat egitea lasterketa bat, eta hurrengo urtea mendi martxa. Horrekin lortzen duguna da, iristea pertsona adin guztietako. Osea, azken finean hau da memoriaren alde, hau da mantentzeko bizirik memoria, eta asmoa horrekin gaude, lehendabiziko urtea da mendi martxa, pasen urtean lasterketa, eta horrekin gaude, osea, hau mantentzeko eta gero eta handiago posible baldin bada egitea. Horrekin lortzen duguna da objektibo, osea, helburu nagusia, memoria bizirik mantendu. Berriti Berriozartik honako iniziatiba hauei bozgora joa ematea, eta espero dugu bigarren edizioa, honek hirugarren edizio bat, laugarren edizio bat, eta pixkat konsolidatzea eta geroz eta oihartzun handiago izatea.